Denboraldiko lehenengo partidua jokatu zuen asteburuan Gipuzkoako emakumezkoen bigarren mailan ari den Ordizia taldeak. Ordiziarrek EASO taldea hartu zuten larunbatean Majori kiroldegian. Helburua garaipen batekin liga hastea zen, baina neurketa 36 eta 57 bukatu zen. Valorazioa nahiko txarra, azkenean lehenengo partidu izan da eta itxura lehenengo 3 zatitan batez ere ez dugu itxura ona eman, batez ere defentsan, ataken nahiko ataskauta, baina defentsan nahiko gaizki. Defentsa gutxiko. Bestalde, taldeko jokalariek ere zorrotz kritikatu dute larun batekoa. Orokorren ez oso ondo. Defentsan atake baino hobeto, beti esaten dugu ataken asko aukela hobetzeko, eta nire ustez lantzea falta zaigu. Baina, lehenengo partide da, eta juten gehan hori lantzen. Nire ustez hasi gala ondo, partidon gero sartuta, baina gero bai egon diela aztatik, igual gure aurretio jundiela, eta igual urduri jartzea edola, gaizki pasatzen digu partidon, da uste jokue ja 10 puntu goratio jundanen pixka galduin deula. Orduan, inbarraukeu hoi hobetu, ataken hobetu, eta defentsan saiatzen geha likta hobenik, eta uste en plan partidontan nahiko ondo bilega, baina ataken falta zaigula. Neurketa hasiera ona egin arren, etxeko taldeak ezin izan zion maila horri eutsi, eta bi taldeak 22 eta 33ko emaitzarekin joan ziren aldageletara. Lehenengo kuarton pixa bat aguanta du, baina gero momentu baten 18-19 jontzezkegu 18-20 pikoa, eta horreia buelta ematea, eta gero ja hazin izango da zer. Atsedenaldiaren ostean markagailua iraultzeko saiakera egin bazuten ere, Ordiziarrek ezin izan zuten beraien asmoa bete, batipat min handia egin zielako EASOko jokalarien 3ko saskiratzeek. Bigarren zati hasi aia pixka desmotibauta, nahi iruditzen zai motivazioa behar deula ekipon, guk gure arten badaukeu, baina ez da gure lana bakarrik motivazioa. Eta, hasi berriro pixka bat ondo, baina ja sartu izkigute triplek, ze ikusi da kriston tiro bat zutela, orgu baino bek die, claramente. Eta berriro bera jungea, eta praktikamente dena beraka, bigarren zatia. Bigarren zatia hasieran gaizki hasi geha, pentsatzen nuen intensia egin aterako ginela, baina ez gara intensia onak atea, eta azkeneko kuarton bai, baina alperrik izan da. Partiduaren bukaeran Ordiziako jokalariek aurkarien maila nabarmendu zuten. Etorri die ja jokue gaina 8 jokalarekin etorri die, 12, eta ikusia 8 jokalarekin etorrita eta guzti, jokue bai ondo landuta auketela, asko azkar moitzen dutela baloia, defentsan baita ondo ibili die, orduan guri hori falta zaigu lantzea, eta ikusia 12 onda edo beraik 8 onda, beraiek asko zobeto jakin dutela jokue eramaten orduan. Porrotak hasi berria den sasoiontako helburua ezbaian jarri du. Zalantzak kolpetik etorri zaizkie goierritarrei. Helburue Final Fourra zan, baino ez dakit, lehenengo partida, eta orduan gain ez da ezin dugu esan, ezin dugu helburu hori derrepente, ez iritsi gara helburu, eta baino, guk horrekin jarraitu behar dugu, entrenatzen jarraituko dugu, eta jungo gara ikusten. Guendikan 18 partido falta die, lehen partidu izan da temporadakoa, orduan ezin dugu esan ez da ja dana gukauta da, orduan bazakit jungo gara hobetzen da ikusiko da bertzen muzkoa zen.
Gure asmoa berez azkeneko faseen sartze izango zen, azkenen 10-tik 8 sartzen die igoera fasen, eta gero semifinaletako esperantza egin eren, da bueno, gaurko partidu eta asko mejora beharreko. Batez ere hobetzeko behar duena da intensidadea eta norberan jarrera, eta azken defentsan daudena, eta norberan jarrera hobetu behar. Halaber, aurtengo denboraldiko jokalari multzoaz ere hitz egin zigun Mujika entrenatzaileak. Aurten juniorretatik 3 igo zaizkigu, eta gero beste 2 berri dauzkegu, baina bestela gehiengoa pasan urteko berdinek dian. Itxura berez, hasiera den ona pentsatzen genuen, baina ataken eta gaur ez die sartu beharreko, baina defentsan mejoratu beharra, eta defentsan ondo ibili ezkeo, itxura ez dago txarra. Estreineko partiduaren ostean, igande arratsaldean jokatuko du Ordiziak Teknunen aurka. Atorren asteako printzipioz Teknunen aurka daukeu, eta aurreko urten errezi hasi genien, baina ez dakigu aurten uste hobeto xeo da biltztela, eta espero irabaztea, baina esperantza honakin, baina, a ber. Donostiarrek zein Ordiziarrek denboraldiko lehen garaipen eskuratzen saiatuko dira.